Era haunitz dago negatibo hartzeko arma mota ugari amore emateko suzkoak eta hitzezkoak suzkoak eta hitzezkoak eta ukamena denetan bortitzena bortitzena Era haunitz dago negatibo hartzeko arma mota ugari amore emateko suzkoak eta hitzezkoak zuk uzten dizkidazun bideetarik bat zein bertzea hartzen dudalari igartuko diran ere begia eta oharmena nere iesbiderik onena